Hau txiki, kueto prez! Bai! Kaixo lagun. Kueto eskolako ikasleak gara eta hau da gure podcasta. Goazen astera! Afnan, baietziz asmatu nortzuk etorri diren. Ez, nortzuk etorriko dira? Beko zelairuko ikasle batzu. Haurrezkuntzakoak? Ez, handiagoak dira. Lehenengo mailakoak? Ez, haien irakasleak, Janire, Patri eta Ana dira. Orduan bigarren mailakoak dira, eta zertara etorri dira? Asmakizunak egitera! Hau bigarreneko deskribapena da. Eskolako neska bat da. Ile horia du. Altua da. Oso majua da. Betaurrekoak ditu. Aitorrek ezagutzen du. Oso zaintzaile ona da. Emakume bat da. Beheko pisuan egoten da. Nor da? Hau bigarreneko deskribapena da. Ile marroia luzea eta leuna du. Bere begiak marroiak eta handiak dira. Kamiseta laranja eta praka beltzak daramatza. Bere zapatilak zuriak dira. Nor da? Hau bigarrenako deskribapena da. Ile kizkur eta beltza du, begi marroiak ditu. Bibotea eta bizarra ditu. Belarritakoak ditu. Sudadera beltza darama. Praka beltzak daramatza. Zapatilla beltzak ditu. Txakur bat dauka eta Simba deitzen da. Denbora librean boxeoa egitea gustatzen zaio. Nor da? Eskerrik asko gaur parte hartu dutenen lagunei eta txalo bero bat haientzat. Ni aski entzuteagatik.